Bueno, merezteko golak sartu behar dira eta gaur horretan uste dute hasieratik nahiko gustora egon garela, nahiz eta eurak geldikako jokalditan edo kornerretan mina egiteko aukera izan duten, nahiz eta hor ondo defenditu dugun. Eta, pena batez ere lehenengo zatian aukerak izan ditugu eta jokoa aurretik jartzeko eta azkenengo jokaldian atzetik jarri gara. Eta, gero atzeden alditik bueltan usteot berriro aldaketekin gora joan garela, 10ekin gelditu gara, galtzen, eta hala ere, taldeak berdinketa lortu du eta bigarrena sartzeko zorian, ez? Pozik taldeak egin duen lanagatik, ez? Bai, gaur bezala jokatzen badugu eta gaur bezala lehiatzen bagara, uste dut gure helburua gertuago egongo dela. Jarraitu behar da, puntu bat eskuratzen dugu, uste dut gaurkoan 3 merezi izan ditugula gauza askogatik, bai jokoagatik, aukerengatik eta batez ere 10ekin denbora asko jokatuko dugulako. Baina, aurrera jarraitu behar da eta puntu hori ontzat hartu.